eta 5 minutu. Baina, Pili! Jose Mari, bada gara Ni erosketak egiten. Zer majo? Ondo? Pili Manterola! Iribar jatetxekoa, Getaiarra! Eta lapa jolia. Claro, Alexen. Ongitorri. Eskerrik asko. Jantzi zezu mantala eta hasiko gara lania. Bueno, Pili! Hasi naiz lanian. Ze karri diguzu gaur? Ekarri ditut legazko kotxak, malkoilarrak, babatxikik, eta gero pixka, salitre pixka jartzeagatikan, baita ere wakami, alga. Eta arategi batea, itxasoko produktuak. Badakizu, kostaldetin atorrela, eta nik Derrigorra handikan ekarri berde generua. Badakizu, zure etxean apaltzen eta lotan egon da garela. Akordatzen naiz. Etorri zinezten estropak ikustea, Bai. eta gero txakolinak eran, batei saludatu, bestei saludatu, eta gero gauza ez, etxakuteko. Bai, egie. Hori da. Egie. Eta kontatzia bada baita ere beste gauza bat? Logelana? Bai. Ba. Eske, klaro, gabian, oso berandu zan, eta lau logela bakarri dauzkau, eta bat bakarri geratzen zan, eta bera matrimoniokoa, hori handikoa. Eta hantxe, nimerlo. Bueno, frente korrekin, Bai. aurre korrekin. Bai. Ala bukatu gendun. Gustora, ez da? Oso gustora. Listo, Pili, kokotxak, atek ditugu. telebistane urte askotan, eta guain irratin zabiltza. Ba, irratien, demora gehiago, telebista baino lehenotik hasi nintzen. 6 bat urte horrela bai. Eta badakizu zein deten ere kompetidoria, ez da guk dema bat egiten dugu, sukaldari dema, eta Igor Zalakain. Jatorra mutiko. Jatorra mutila, ez dut dioten, nahi barin badu etorri, Ez da, goza etortzen. Igor, Zalakain, gonbidatuta landiskatzen grabatzea, etorri nahi zunen Ibarrara. Hori da, eta bere omenez egin dut, hausen, arrautzako bukaeran jarriko diot, beak erakutsi zian ebiten, eta bere omenez hausen. Ba, bida. Pili, gora txakolina, gora getaria, Hori da, nola ez? eta gola Iribar jatetxea. Pili, eta hauek kokotxak lehatzanak, bakaiunak... Ez, lehatzenak, hasieran esan dizu, lehatzen kokotxa dira. Nola demontra ikitizue transke Ba, hauek? guk egite zen dauan hasiga parrillan iten. Eta, bueno, betiko saltzane oso goxua dira, baina parrillan nuan, asko aldatu dugu parrilla. Ikatzak ematen dio. Ikatzak ematen dio sabore hori. Zuk guan esan dezunean, logelan lot hori dana, azkena baldakizu zenek intzuan siesta. Zer nahi? Plazido Domingok. Etorri zen grabatzea, ETB-ko apellidos baskoz hori, eta etorri zen Bazkaita, eta esan zuen, jo, ni hoituta 10 minutu ordu orden batian horrela loiten. Zoin, ez da problemik, gangu bazkau kuartuak. Eta, bueno, bale, jantzun lazai, eta geho, zantzun, mena, nun dago logela, eta goian, ijoneon gora, eta listo. Eta, gero... Plazidamente, eta igandea izango zen gaina. Ez, azteguna. Azteguna. Bai. Gaz fastio txiste. Jose Mari, ziritze platera, dotore? Dotore eta elegante, zutorri zea gaur. Bueno, eskerrik asko. Bai. Aizu zudak, izu gudakaula tokia zea Valentzia gana. Gaine, por cierto, 3 urten azkanien, ikutu intzian nahi Valentziak. Ez atu altzen duen? Bai, aukera izan duen. Horreagan izan ginen, eta guk bisitagia da bat iten, eta behare bai. Eta gu euskeraz. Detorri zan, dezan zuen, eskualdunak, eta gure aitak esan zion. Bai, eta zure herrikuak. Bida. Eta gero handikan 6 bat hilabete hola hilintzan gizakua. Oantxen, arrautza kolokatuko den meniskina hontan, hola izan ebaki zer. Igorren arrautza? Ez da zuzan hori, Igorrek erakutsitako metodua. Bueno, ez. Hori. Eta gero nola ez, jarriko dio pixkat, hemen salitre pixka bat, wakame da, eta honek ematen dio tokia. Sesamuakin, gozuena, eta baita ere, tokia piperrena. Eta da zoragarria. Polita, elegantea. Gatza, hemen. Gatza. Gatzi gabe jaidak hau hemen, Pili, esker bietortzetikan. Ibarrako piparrakin indako Hildak, ni uste tapatu ingo diola. Ez dio tapatuko, biladia kriston kombinazioa. Kombinazio honak, bai. Matrimonio ederra. Bai. Esker mila etortzetikan, Ibarrara, Pili. Mila esker. Eskerrik asko, eta ondo izan. Ondo tratatu ezko parrilla, kriston misterioa da. Bai. Temporada bukaeran, Paulo, berriz ere, Iribarrea. Hori da. Eta kuartua bioekua.